ze hostia, tío. Asteburua iritsita oskailua da gutxi. Da gutxi! Albo zaiteko gogua eta etxaku ez nerik. Ainatik! Imagin, etxian jato zalo egiten da ez nanatok. Ido hori pelotak. Bai, tio, zendekin xoat, ezke atzutorren duen kristona erreseina kuanta gana nioan. Ba, ontsi loziko xoat, eta lagungetan gok paukustan nik. Venga, oi. Ine, hostia, Juanpo, lekisa! Venga, ia behandu gaitak. Hau pareja, zuma gul? Oso gaizki. Ez nia hartokaz muekin. Ez da gizatik ez nia gure barmozeneko, baina jota txarra ez nia. Nia ona dala esaten dau gomagek. Gomagek, gomagek. Kalzioa eta vitaminak dakonez. Dakonez, dakonez. Zurrak gogortu eta buru argitxu. Euskizek esan dozku. Komentzu inoztasuna, guazen erosten. Guazen. Oso bezmina,